Listo, Mikel. Bueno, egun on guztioi eta ongi etorri gaurko prentsaurrekora. Mikel Pagola partaideetza zuzendariak eta biok emango dugu gaurko prentsaurrekoa 2021eko aurrekontu irekien prozesuaren inguruan informazioa eman nahi dizuegu. Badakizue nola martxan jarri genuen, nola hainbat egitasmo aukeratu zuten herritarrek eta egitasmo horietatik 6 aukeratu dira eta proiektu horien berri eman nahi dizuegu. Bueno, nik bai aipatu, Mikelek xehetasun gehiago emango ditu prozesuaren inguruan, baina bai aipatu nahi nuke honek kontestu bat baduela. Eta alegia, partaidetza prozesu hauek abian jartzen ditugula, etorkizuna eraikiz egitasmoaren aterkipean, egitasmo hori izanik legealdi honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak egingo duen ekarpen handiena seguru aski, horrek dakarren berrikuntzagatik, baina horretaz haratago guk gogoeta egiten dugunean eta ikusten dugunean zein den gaur egungo argazkia eta erakundeen eta herritarren harremanen artean ikusten dugu sekulako arrakala dagoela, erakundeen eta herritarren arten. Eta hori hizpide hartuta gogoeta egiten dugu eta hausnartzen dugu horren inguruan eta politika egiteko modu berrietan sakondu beharrean aurkitzen da Gipuzkoako Foru Aldundia. Besteak beste, harremanak estuagoak lortzeko, konfiantza lortzeko, eta aldi beren gauzak guk ere hobeto identifikatu eta egiteko. Eta horren helburua izango litzateke ere, noski, guk elkarrekin lantzen ditugun proiektuak eta elkarrekin hausnartzen ditugun proiektuak eta elkarrekin adostuta Gipuzkoak dituen erronkei hobeto erantzuteko asmoz. Eta hor kokatuko erukeguk adibidez aurrekontu irekien prozesua. Berriro diot, gobernantza eredu berria elkarlanekoa ezinbestekoa dugu eta honetan gure ekarpena egiten dugu gure zuzendaritzatik. Erronka eta erronkak identifikatu, esperimentazioa eta proiektuak abian jarri. Kasu honetan, partaidetza prozesua zein izan da Mikel Pagolak berak zehaztuko du, baina jatorria hortan dago, alegia politika egiteko modu berrietan eta elkarrekin Gipuzkoa oparoago bat eta Gipuzkoa hobea prestatuko dugulakoan eta erronkei hobeto erantzungo diegulakoan. Mikel, nahi dezunen? Egunon, guztioi, eskerrik asko, Eider, halaxe da, testu inguru horretan esan daiteke funtsezko elementua edo oinarrizko elementu direla aurrekontu irekiak herritarren parte hartzeari bide ematen zaiolako, ezta? Hain zuzen ere, arlo horretaren baten zaion garrantzia zen lekuko da baita ere aurten ere ekimena edo proiektu bera, nahiz eta zailtasunak izan COVID izan da, baino proiektua bera ere mantendu izatea. Herritarren partaidetza kudeaketa publikoan txertatzak herritarren artean erakundeekiko nolabait ere konfiantza sortzen laguntzen digu. Hori oso garrantzitsua da, hori nabarmendu beharko genuke. Zertan, gobernuak indartu egiten dira, politika publikoak legitimatzeko balio du, aniztasun soziala integratzen da, gai edo eremu sozialak edo interes sozialak agenda publikoan txertatzeko sartzeko balio du, herritarrek bizitza publikoaren antolaketa prozesuetan parte hartzeko aukera sortzen da eta gizarte zibilaren funtzioa bere ere sendotuta, indartuta ateratzen da. Nik beraz puntuik nabarmenduko nituzke. Aurrekontu irekien ekimenarekin aurreko legealdian hasi ginen eta hain zuzen ere hurrengo astelehenean abuztuaren 16an beteko da aurreko herritarren partaidetzako zuzendaria zen Joseba Muxikaren heriotzaren urteurrena. Berak hasitako edo berarekin hasitako ibilbide honi jarraipen ematea gure ardura eta gure erantzukizuna da. Eta horregatik urtez urte konpromiso horrekin aurrera darraigu, aurrera jarraitzen dugu. Aurten herritarren parte hartzeari dagokionez 2 fase izan ditu prozesu honek. 2 aldiz nolabait ere herritarrek parte hartzeko aukera izan dute edo parte hartzeko aukera izan dugu. Gure Gipuzkoarrak izanekan parte hartu baitugu. Aurreneko fasea urte hasieran, otsaila martxoan garatu zen. Bertan, Gipuzkoako etxe guztietara 340.000 eskurri baino gehiago bidali genituen, prozesu honen inguruko informazio guzti emanaz. Prozesu horretan, informazio horrekin aukera ematen zitzaien Gipuzkoarrei berein ekarpenak, ideiak aurkeztu ahal izateko. Gipuzkoako herri guztien artean azkenean 2.371 ekarpen ideia jaso genituen.
Behin, ekarpen hauek ikusi, aztertu, landu eta gero, bigarrengo fase bat ireki dugu, non herritarrei 6 tematika desberdinetan batutako 18 proiektu aurkeztu dizkiegun, beraien artean, hasiera batetan, gogokoenak ziren 5 proiektu hautatu ahal izateko. Eiderrek aurreratu duen bezala, azkenean, 6 proiektu garatzeko aukera izango dugu, hain zuzen ere, Gipuzkoarrek hautatu dituzten aurreneko 5 proiektu hiekin ez dalako betetzen ekimen honetarako aurreikusita dagoen 1 milioi bateko euroa. Konpromisua 1 milioi bat euro gastatzea da, eta gehienez proiektu bakoitzeko 200.000 euro. Baina badira proiektu batzuk ez dituztenak 200.000 euro behar, diru gutxiago behar dute, eta horiek ere hautatuek izan dira. Ondorioz, gure planteamendu, gure proposamen izan da, Gipuzkoarrak emandako bozken urrenkera jarraituz, 6. proiektu bozkatuena ere, ari ere, diru bat bideratu ahal izatea. Gipuzkoarrak bozkak ekainaren 30 eta uztailaren 25 bitartean emateko aukera izan dugu. Ontzat jaso diren bozken kopurua 4.782 izan da. Gogoratu, ia beste 2.000 euro bidean gelitu direla. Arrazoi batengatik edo besteengatik nolabait ere kaleratuak izan dira. Datuak ez dutzelako bete, 5 proposamen bozkatu ordez 6, 7 edo 8 bozkatu direlako, beraz, arrazoi desberdinengatik beste inbat bozka ere kanpoan gelitu dira. Esan bezala, 4.782 bitatik 4.025 offline aurkeztu dira, alegia frankio bidezko posta bidalketak izan dira nagusiki, eta beste 757ak online bidez Aldundia daukan plataforma o partaidetza plataforma bidez jasotako bozkak izan ditugu. Gaurko prentsaurre honetan nolabait ere bozkatuenak izan diran proiektu honen inguruko informazio zehatza emango dizuegu, eta hori gero ondoren Eiderrek emango digu. Eta esan dugu bezala, hasieran gure asmoa 5 proiektu hautatzea zen, ekonomikoki aukera izan dugulako 6 proiektu finantzatzeko aukera izango dugu. 6. Aipatuko du bezala, izena berak aipatuko du, ez dugu proiektu osoa finantzatzeko dirurikan, gerakina 160.000 euro geneuzkan, 160.000 euro bideratuko ditugu 6. proiektu hori. Zein diren proiektu zehatzak eta zertan oinarrituko diren? Horren inguruko informazioa Eiderrek eskainiko digu. Bai, Mikelek oso ondo zehaztu du prozesua nolakoa danez, baina benetan prozesuak komplikazio ederra dauka. Zeratik, guk azkenean Gipuzkoarrei eskatzen diegulako identifikatzeko hainbat proiektu, eta gero proiektu horiek ere guk etxe barruan ere aztertu behar ditugu, aztertzen ditugu partaidetza zuzendaritzan, aztertzen ditugu departamentu guztiekin, eta horrek sekulako lanketa dauka. Eta beraz, ni bai eskerrak luzatu nahi nizkieke zuzendaritzako kidei, partaidetza zuzendaritzako kidei, Mikel zer horretik hasita, eta gainontzeko guztiei, eta baita departamentu guztietan jende asko dagolako proiektu hauetan sinisten dutenak, partaidetan sinisten dutenak, eta honek lanketa handia askatzen duten aurren buru belarren lanean nahitu dira. Eta nik uste azkenean honekin, proiektu hauek identifikatu berriro ere Gipuzkoarrei proposamenak aurkeztu, eta Gipuzkoarrek bozka emate hori, elkarlan hori sustatu egiten dugu, eta modu batea edo bestea, aipatzen zenuen offline, online, beste moduak ere badaude, baina partaidetzatik ere gure ekarpena egiten dugu. Eta 6 proiektu hauek identifikatu dira, Mikelek esan duen bezala 5 zian, baina 6 egiteko gai izango gera, eta beraz, zoriontzekoa da hori ere, eta aipatuko ditut zeintzuk diran. Bozken arabera, jungo naiz, banan azaltzen. Botu gehien jaso duena, eta honekin ere, islatzen da, zeintzuk diren Gipuzkoarren kezkak. Eta kasu honetan, botu gehien jaso duena, lehen enpleguko egitasmoa izan da. 2.649 boto jaso dituelarik. Aurrekontua 200.000 eurokoa da, eta zertan datzan, enpresei laguntzak emango zaizkie, lehen enpleguraren bila dabiltzan gazteak kontratatzeko. Eta gero, I+G+B arloetan, pertsona horiei prestakuntza finantzatuko zaie. Azkenean nahi duguna da, langile berriak edo ikasleak berrikuntzara bideratu eta horretan lagundu. Guretzako Gipuzkoako Foru Aldundiarentzako aurrekoetan bezala, guretzako ere importantea da ikustea guretzako lehentasun denean ekonomia Gipuzkoarrentzat ere alaixe dela, alegia kezka nagusi badagoela, konpartitua bai herritaren eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik. Eta hori da, hain zuzen ere, proiektu bozkatuena. 200.000 euro beraz, langile berriak kontratatzeko eta berrikuntzan formakuntza eskaintzeko.
Bigarren proiektua, Gipuzkoako basoen kudeaketa integral eta iraunkorrerako erakunde bat sortzea, 2.259 boto jaso ditu honek. 200.000 euroko aurrekontua izango du, eta basoen abandonoari aurre egiten, Gipuzkoako paisaia zaintzen, basoa herritarren aisialdirako erabilgarriagoa egiten, ekonomia zirkularra bultzatu, eta bar hori da izango duen helburua. Momentu honetan, honek ere bere esplikazioa badu, eta guk ere ematen dugu, edo ulertzen saiatu gera, eta noski COVID-19aren kontestu honetan, jendeak mendietara jodu, basoetara jodu, aizia topatu du leku horietan, aspaldiko partez, inoiz baino gehiago. Eta beraz horri garantzia handia eman diote herritarrek, eta basoetan lan hori egitea eskatu dute, eta beraz 200.000 euroko aurrekontua bideratuko dugu honetara, gure ingurune naturalak zaintzera eta konserbatzera. Hori izan da, bigarren lehentasuneko proiektua. Hirugarrena, Alzheimerra diagnostikatu zaien pertsonentzako psikoestimulazio tailerra abian jartzea Arrasaten. Eta proiektu honek 2.254 boto jaso ditu. Aurrekontua 90.000 eurokoa izango da, Afagirekin batera landuko dugu egitasmo hau, beste herri batzuetan badago horrelako proiektua abian, eta beraz, elkarlanean proiektu hori aurrera eramango dute Arrasaten. Abian 7 tailer daude momentu honetan Gipuzkoan, eta honekin osatuko litzateke. Estimulazio kognitiboa da bilatzen dena proiektu honen bitartez. Laugarren proiektua, klimarekin konprometitutako herritarren erronkak. 1.850 boto jaso ditu egitasmo honek, eta 200.000 euroko zuzkidura izango du. Gogoratzen badezue, aurreko urtean ere horrelako egitasmo bat onartu zen, hain zuzen ere klimaren aldeko liga edo ingurumenaren aldeko liga zan sortu zena, eta egitasmo honek jarrai bidea auki du, eta holaxe eskatu digute Gipuzkoarrak. Eguneroko ohiturak aldatzen laguntzeko, gure ingurumenaren errespetua, hori etxe dira landu nahi direnak, eta prestakuntza eta sensibilizazio tailerra jarriko dira martxan diseinatu eta antolatu egingo dira. Beraz, proiektu honek jarraipena izan du eta sensibilizazioa noski Gipuzkoaren aldetik handia da. Bosgarren proiektua onartu dutena, Gipuzkoarek onartu dutena, gizartea eraldatzeko proiektua da, zaintzari balioa emateko. Honek 1.671 boto jaso ditu eta 150.000 euroko aurrekontua izango du. Proiektu honen helburua izango litzateke, zaintzak gure bizitzan duen zeregina ikusaraztea eta horri balioa ematea. Danok dakigu zaintzak zenolako garrantzia duen, eta nik uste COVID-19aren kontestu honetan, inoiz baino garrantzi handiago hartu edo eman zaiola, edo eman diogula. Alegia, geure burua zaintzea, elkar zaintzea, adinekoak, zaurgarrienak zaintzea, horrek garrantzia handia hartu du, eta garrantzi horri, orain arte eskutuan edo egon dena, azaleratu nahi dute, eta honi bisibilizatu nahi dute zaintza horren balioa. Eta azkenean, zaintzaren funtzio soziala aitortu nahi da proiektu honen bitartez. Eta 6. proiektua, hasieran aurrera eramateko etzena, baina ikusirik proiektu batzuk 200.000 euro baino gutxiagoko zuzkidura zeukatela, ez zutelako hainbeste diru behar, 6. proiektu bat ere txertatu dugu gainontzeko 5ekin batera, naiz eta horretarako behar beste diru ez geneukan, baina kultura departamentuak osatu egingo du bere aurrekontuetatik. Eta beraz, hau izango litzateke formatu txikiko kultura ekitaldiak programatzea herrietan. Badakizute kultura egitasmoak edo kultura ikuskizunak eta bar abian jartzea udalei dagokiela, eta udal txiki asko eta askok ez daukaten nahiko baliabide horrelako kultura ekimenak aurrera eramateko. Eta justu hori esan eskatzen zutena Gipuzkoarrek eta horretan lagunduko diegu. Udalerri txikietan, zailtasunak dituzten herrietan, horrelako kultura egitasmoak abian jartzeko dinamika berriak sortu eta kultura sektoreko profesionalentzako lan aukerak zabalduko dira ere honekin. 160.000 euroko zuzkidura izango du honek. Horietxek beraz, Gipuzkoarrek onartu dituzten 6 proiektuak, horietxek dira Gipuzkoako Foru Aldundiak abian jarriko dituen proiektuak, alegia Gipuzkoarrek aukeratu eta Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan jarriko ditu, eta aurki jarriko dira gainera martxan 1.000.000 euroko zuzkidurarekin, eta 1.000.000 euroko inbertsioa izango dutelarik.
Guk egiten dugun balorazio honen inguruan oso positiboa da. Horregatik eusten dugu besteak beste programa honi. Guk etorkizuna aipatzen dugunean egitasmo bezala, gobernatzeko modu berriak aipatzen ditugunean, horretan sakondu nahi dugula esaten dugunean hain zuzen ere, bideetako bat hauxe da, alegia Gipuzkoarrai galdetu, zer botatzen duzu faltan, zer egingo zenuke, eta horietan ikusi zer dan aurrera emateko modukoa, eta bilon artean erabaki eta gero proiektu horiek martxan jarri, alegia guk ez diegu iritzia soilik eskatzen, baizik eta behin erabaki dutenean horiek aurrera eramateko konpromisoa hartzen dugu, eta beraz gu balorazio oso positiboa egiten dugu. Zorionak, noski, prozesuan implikatu diren guztiei, hain zuzen ere beraien ekarpenarengatik hainbat proiektu interesgarri abian jarriko dialako, 6 proiektu guztira, eta gainera oso transversala da, alegia departamentu asko ikutzen ditu, kultura departamentu ikutzen du, gizarte politikako departamentu ikutzen du, ekonomia sustapenekoa, baita berdintasunekoa, alegia gabineteko zaintzak berdintasunarekin gehiago zerikusia duelako kasu honetan, eta ekonomia sustapenekoa. Beraz, 5 departamentu ikutzen ditu eta transversala da erabat eta oso orekatua gure ustez. Partairetza ariketa handi bat egin dugu danon artean, eta Gipuzkoako Foru Aldundia gai izan da, eta baita herritarrak ere, eta beraz, zoriondu nahi ditugu guztiak, eta guk konpromiso hartzen dugu norabide berdinetik jarraitzeko etorkizunean. Hoxe litzateke gu gaurkoan azaldu nahi duguna. Galderaren bat izango bazenute. Eider, ¿puedes hacer la valoración en castellano, lo último que has dicho? Sí, perdón, no hemos hecho el resumen en castellano. Bueno, yo, si os parece, hago una valoración del proyecto. Voy a hacer un resumen, nik edibitzen bali mazaizu nik egingo dute laburpen bat. Bueno, este proceso de participación, presupuestos abiertos del 2021, es un proceso que viene ya de la legislatura pasada. Tiene le damos 1 millón de euros para que los guipuzcoanos y guipuzcoanas puedan identificar proyectos que les resulten interesantes, y luego la Diputación Foral de Guipúzcoa asume el compromiso de llevarlos a cabo. Esto evidentemente tiene un origen y viene de Etorkizuna Eraikiz, o bueno, de las nuevas maneras de gobernar que quiere llevar a cabo la Diputación Foral de Guipúzcoa, viendo la distancia cada vez mayor que hay entre la ciudadanía y las instituciones. Eso no es nada bueno, no solamente porque consideramos que no han depositado a nosotros la confianza suficiente, sino porque además consideramos que al distanciarse tanto no tenemos tampoco capacidad suficiente de evaluar, de tomar la temperatura de los deseos que pueda tener la ciudadanía o de los retos que considera a los que debemos hacer frente. Y este es un ejercicio precisamente para que podamos colaborar la ciudadanía y la Diputación Foral de Guipúzcoa. Colaborar pidiéndoles opinión y tomando en consideración esa opinión y llevando a cabo esos proyectos. Bien, con 1 millón de euros se han decidido 6 proyectos, los 6 muy interesantes. Además, consideramos que la Diputación considera que la ciudadanía de Guipúzcoa es muy sensible tanto en el aspecto social como en el aspecto, evidentemente, del empleo, y también con respecto al medio ambiente y en cultura, en cantidad de cuestiones que son importantes. Y que además, en este momento, en este contexto de COVID, hay algunas cuestiones que han tomado relevancia. Por ejemplo, la importancia o la visibilidad que se le quiere dar, por ejemplo, al cuidado, la conservación de los bosques, el primer empleo, que es el proyecto más votado de todos, el primer empleo para personas jóvenes que vayan a acceder a un primer empleo y que además ese empleo se dé en ámbitos de innovación, y vamos a ayudar en eso también, evidentemente. El compromiso con el clima, el Alzheimer. Por tanto, bueno, tenemos proyectos muy interesantes que ha decidido la Diputación Foral de Guipúzcoa y que nosotros vamos a llevar a cabo. ¿Cuál es la valoración que hacemos de todo este proceso? Aparte de que, evidentemente, esto exige un trabajo enorme por parte de la Diputación, de la Dirección de Participación y de todos los departamentos de la Diputación que se implican en estudiar cada uno de los proyectos que decide o que propone la ciudadanía para ver cuáles son posibles de llevar a cabo. Por tanto, evidentemente, el reconocimiento y agradecimiento a la Dirección de Participación y a todos los departamentos de la Diputación, porque se implican muchísimo en esto, le dan muchísimo valor y, por tanto, la valoración es muy positiva. También, evidentemente, felicitar a todas las personas, a la ciudadanía que ha participado en la elección de estos proyectos, puesto que por su participación vamos a llevar a cabo proyectos que son muy interesantes para el territorio y que estoy convencida, y estamos convencidos, Miquel y yo, de que son proyectos que van a situar Guipúzcoa
mejor, en un punto de partida mejor de cara a los próximos años. Ha sido un ejercicio de participación muy importante y, por supuesto, la Diputación Foral de Guipúzcoa, así como lo ha hecho estos últimos años, va a seguir también por este camino en el futuro. E insisto, nueva manera de gobernar, nueva manera de llevar a cabo proyectos en la colaboración con la ciudadanía y, bueno, pues felicitamos a la ciudadanía y yo, por mi parte, también voy a felicitar a la gente de la Diputación, puesto que tiene mucho mérito en llevar todo este trabajo ingente a cabo. Hortik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest gaude Mikel eta biok. Eider, beste gai baten harira posible bada, adineko egoitzen inguruan galdetu nahi nizun. Atzo, berrotea ondixen marra bat edo, somatu zen Irungo zaharretxe batean, balorazio bat eskatu nahi nizuke, eta ez dakit kezka edo badagoen, kontagioak gora doaz. Eta gero, bigarren galdera bat, patronalak, ela sindikatuak ere, hor badakizu dagoela eztabaidan, mahai gainean debatea, derrigorrezkoa izan barote duen txertaketa, horren inguruan ere iritzea jakin denik. Vale, bi gai beraz, alde batetik COVID-19 egoera egoitzetan eta bigarrena txertaketaren behartze hori edo. Lehenengoari erantzunez, momentu honetan Gipuzkoan 39 lagun dauzkagu diagnostiko positiboarekin. Nik kokatu nahi nuke ere, jendea jakin dezan, momentu honetan 5.425 plaza dauzkagu gutxi gora bera Gipuzkoan, 5.425 lagun Gipuzkoako egoitzetan, eta horietatik 39 daude diagnostiko positiboarekin. Horrek ere laguntzen du pixka bat gaia kokatzen. Noski kezka daukagula, hasieratik, eta buru belarri dabil Gipuzkoako Foru Aldundia pertsona zaurgarrienak zaintzen momentu hauetan, baina 39 dira, 5.425-tik. Guk protokoloak abian ditugu, ez dugu inoiz ere alde batera utzi protokoloa, baina badakigu kutsatzea tamalez gertatzen dela. Beraz, kezka noski, lana noski, baina kokatzearen 39 dira 5.425-tik. Gauzak bere lekuan ere jarri behar dira. Baina, eta hori esan da ere, eskertu egiten ari da lana sekulakoa dalako. Kutsadura handiago izan ez dadin, baina batzutan tamalez ezin da ekidin. Eta gero bigarrena, txertaketaren behartzeari dagokionez, gauza badan nahia eta bestea da aukera edo aurrera eramateko aukera. Guk daukagun nahia zein da, jendea orokorrean ahalik eta babestuena egotea. Horrek eskatzen du protokolo guztiak betetzea eta eskatzen du ere txertatu egotea. Baina tamalez, gure nahiak batzuetan bere mugak ere baditu, eta momentu honetan txertatzea beharrezko izatea ez da posible aurrera eramatea. Baina gure eskuetan dagoen guztia egiten dugu, gure egoiliarrak zaintzeko, eta bertan lan egiten duten langileak. Txertaketa maila oso altua da egoitzetan, bai langileen eta bai egoiliaren aldetik oso altua da, eta protokolo guztiak abian ditugu danak zaintzeko. Datua etengabe eguneratzen doa, eta ni datu hori ez daukat momentu honetan, baina bai esango dizudana da oso altua dela. Hasieran txertaketakin hasi ginenean 98% uste zala txertaketaren aldekoa zala, eta denborarekin gero eta jende gehiago txertatzen junda. Bestea beste ikusten dalako txertoak babestu egiten gaituela. Horren adibidea garbiena egoitzetan dago. Tamalez lagun bat hiltzaigu COVID-19arekin txertatu ondoren, baina badakigu txertoak 95%an babesten gaituela, 5%an ez, eta hori gerta zitekeela ere bagenekien, baina pentsazazuen nola hasi genuen ibilbidea COVID-19arena egoitzetan, Gipuzkoako egoitzetan, eta nola gauden gaur egun. Eta hori besteak beste, da, protokoloi esker eta noski txertoari esker. Nik uste hori baino adibide garbiagorik ez dagoela. Eta berez jende asko animatu da, seguru nago, Gipuzkoan txertatzera ikusi duelako zein izan da bilakaera egoitzetan. Langileen 10-tik 9 baino gehiagok ja txerto hartu dula? Ni naiz gai datu hori emateko, nik ez nuke datu okerrik eman nahi. Bai esango dizudana da, eta hori bai da datu fidagarri bat, portzentai oso altu batek txertoa jaso duela. Oso altu batek. Bai, erderaz. Sí. Las dos cuestiones, sí.
Vale. En relación a la primera, bueno, es verdad, efectivamente, tenemos en este momento a 39 personas con diagnóstico positivo en las residencias de Guipúzcoa. La preocupación existe, por tanto, los protocolos se siguen en marcha desde un inicio y además se han ido amoldando a la situación que estuviéramos viviendo en cada momento. Pero también, por situar el problema, tenemos 5.425 plazas en Guipúzcoa y son 39 las personas que tienen diagnóstico positivo en este momento. La mayoría de ellas sin ninguna clase de síntoma. ¿Vale? Pero evidentemente los protocolos siguen en Guipúzcoa. Y seguimos siendo estrictos porque la prioridad principal es evidentemente cuidar a las personas mayores, como ha sido así desde un principio, salvar su vida. Por muy duro que suene, pero eso es así. Y en relación a la segunda cuestión, una cosa es la voluntad que podamos tener o lo que quisiéramos y otra cosa es lo que se puede llevar a cabo, lo que sí se puede hacer o lo que es legal o lo que no es legal. Nosotros desde un principio lo que hemos querido es poner en marcha todos los protocolos, todas las medidas de prevención para cuidar a las personas mayores y también cuidar a las personas que trabajan en las residencias. Pero las personas mayores son las más vulnerables frente a la enfermedad por su edad y por las patologías que sufren en muchos casos. Por tanto, cuando hablamos de proteger de la mejor manera posible, evidentemente es también mediante la vacunación. Es la mayor, el arma principal que tenemos frente a la enfermedad y también, evidentemente, todos los protocolos que tenemos en marcha. Por tanto, nuestra voluntad sería que la prevención fuera la máxima posible. Pero bueno, pues la vacunación no es obligatoria hoy en día, por lo tanto no podemos obligar a esas personas. Pero también decirles que el compromiso por parte de las trabajadoras, digo trabajadoras porque mayormente son mujeres, es enorme, que la gran mayoría está vacunada, que su compromiso no se puede poner en duda tampoco y que las medidas de prevención que tenemos en las residencias, bueno, pues son muy estrictas precisamente para prevenir la enfermedad, pero que en ocasiones pues no es posible bueno, pues prevenir al 100%. Igual que la vacuna funciona al 95%, no al 5%, bueno, pues las medidas de prevención en algunos casos pues fallan. A pesar de que pongamos toda la voluntad y todo el empeño, tanto la Diputación como las residencias, como el personal trabajador, como las propias personas residentes y sus familiares. 39 positivos están localizados en algunos centros en concreto. Sí. Tenemos 13 personas con diagnóstico positivo en Amaxantaren, en Irún, 9 en Petra Lekuona, en Oiartzun, 8 en Fraisoro de Zizurkil, 7 en la residencia de Santiago de Villabona Amasa y 1 en Aldaconea, en Donosti, y otro en Alaietxe, en Donosti. Las 36 personas con diagnóstico positivo activo están en estos centros residenciales, o son de estos centros residenciales. Ider, beste galdera bat, Bidasoi baian, pertsona bat hiltzan beste gunean, ja bigarrena da, ez dakit diputazioak ekimenen bat hartu ote duen, edo zerbait egin dezakeen, jaurlaritzarekin hitz egin dan, aurreko udan gertatutakoa pixkate aztu gabe, bueno, ez dakit ze balorazio egiten duzu. Nik hor bi gauza bereizti nuen nituzke, alde batetik tamalez mutil gazte batek bere bizitza galdutu Bidasoa ibaia gurutzatu nahian, eta horrek sekulako tristuna eragiten du gizartearengan eta noski Gipuzkoako Foru Aldundiarengan. Eta batzutan konturatzen gara, nahiz eta borondate guztia jarri, batzutan horrelakoak ekiditea ezinezkoa dela. Eta horrekin ere esan, Gipuzkoarrontzako, eta beti oso urrun ikusi izan ditugu irudiak, Mediterraneo aldean, baina hau hemen bertan gertatzen da zerbait da, Bidasoa ibaian eta gainera ni Hondarribikoa naiz, eta bertan aisia egiten dut, alegia arraunean ibiltzen naiz bertan, orduan oso gogorra egiten da, guk aisirako erabiltzen dugun leku bat, hori gurutzatzen mutil gazte batek bizitza galtzea, ez. Beraz, nik uste bere neurrian ere jarri behar dela, oso gogorra dela. Eta hemen bertan gertatzen da zerbait dela, eta bigarren aldiz gertatu dela, eta horrek ez duela esan nahi gainera, etorkizunan ere berriro ere gertatuko ez danik. Horren aurrean Gipuzkoako Foru Aldundiak zer egin dezake, guk badakigu eta konstiente gera, ona etortzen diran gazteak, ez dira etortzen hemen gelditzeko nahiarekin. Etortzen dira hemen deskantzu hartu, eta gero hemendikan koruntza juteko iparralderuntz. Eta guk Gipuzkoako Foru Aldundi bezala eskaintzen dieguna da, hain justu lekua, deskantsu hartu dezaten,
indarrak hartu ditzaten, eta zaindu egun horietan, baina alduten momentuan alde egiten dute. Kontrolak daude, eta kontrolei aurre egiteko garaia, bakoitzak egiten du alduna. Eta hor bai ikusi duguna Jaurlaritzarekin batera, da hor indartu egin beharko direla kontrolak edo behar den guztia, horrelako hori berriro gertatu ez dadin. Baina Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dutena, eta guk eskaintzen duguna da, momentu horretan behar dutena, eta da, hemendikan paso egiten dute, bertan indarrak hartu eta jarraitu egiten dute bere bidea, ez? Baina hori esan da, Gipuzkoako Foru Aldundiak migrazioari begira badu bere proposamena eta badu bere tresna ere. Eta hain zuzen ere etorkizunarekin izetik dator, sensibilidade berezi bat dagolako gizartean, eta baita Gipuzkoako Foru Aldundian, eta migrazioa arazo bat dala, eta arazo horri irtenbide bat eman behar zaiola, eta irtenbidea ez dala beste alde batera begiratzea. Eta bai da, hemendik pasa nahi duten horiei behar dutena ematea, baina gelditu nahi dutenei ere aukerak eman behar zaizkiela. Eta horretarako guk egitasmo bat jarri dugu martxan, elkarrekin lanean da hain zuzen ere, eta bilatzen duguna da, egoera okerrenean dauden pertsona horiei formakuntza eskaini eta lanbidea eskaini. Hori da Gipuzkoako Foru Aldundia daukan tresna potenteena, eta nik esango nuke etorkizunarekin zen barruan, dela niri personalki gehien gustatzen zaidan egitasmoa. Gipuzkoako Foru Aldundiak horrengan sinisten du eta baliabidea jarriko ditu hori martxan jartzeko. Baina tamalez horrek ez du denentzako balio. Gehienek ez dute bertan gelditu nahi. Baina gelditu nahi dutenentzako guk tresna hori daukagu eskaintzeko. Bestelako galderaren bat? Bai, WhatsAppez badago galdera bat. Julen Otamendi Serretik, al margen de los presupuestos abiertos, la Diputación tiene en sus manos ya el informe de la ONU sobre el cambio climático. ¿Qué medidas podrían tomarse en el territorio en relación a este asunto? ¿Les preocupa algún aspecto que pueda afectar a Guipúzcoa? Bueno, pues por supuesto que nos preocupa el informe y de hecho si nosotros hemos puesto en marcha un proyecto estratégico como el de Naturclima es precisamente por eso, porque lo que consideramos es que queremos cambiar los hábitos de los guipuzcoanos, ver qué es lo que nos viene e intentar cambiar los hábitos entre todos. Por lo tanto, evidentemente, la sensibilidad la tenemos y proyectos encima de la mesa para hacer frente a eso también. Bestelako galderarik? Ez? Beraz, eskerrak ematea bestek etzaigu gelditzen, Mikel? Eskerrik asko eta beste bat arte.